Antzinako Mesopotamia. Mesopotamia, ekialde hurbilean kokatuta dauden Tigris eta Eufrates ibaien inguruko lur emankorrei deritzo. Egungo Irak, Iran edo Siria. Eremu horretan asmatu zuten idazkera Kristo aurreko 4. urteko aldera. Lehen zibilizazioak agertu ziren eta historiak hasiera izan zuen. Bilakaera historikoa. Zibilizazio hiritarra Sumer deritzon eremuan, Mesopotamia behean, sortu zen Kristo aurreko 4. urtekoan. Bertan lehen hiri-estatuak agertu ziren. Ur, Uruk, Lagaz, nekazaritza eremu zabalak kontrolpean zituzten hiri gotortuak. Haietan lehen eraikuntza publiko handiak eraiki zituzten. Jauregiak, harresiak, zigurat dorredun tenpluak. Nekazaritzaren ekoizpenaren kudeaketak bultzatuta, idazkerak uniformea ere asmatu zuten. Kristo aurreko 3. urtekoan, Akadeko errege Sargon lehenengoak Sumeriako hiri-estatuak garaitu zituen. Ondorioz, lehen aldiz Mesopotamia osoko lurrak botere bakar baten agindupean geratu ziren. Akadiar inperioak 3. urtekoaren amaiera arte iraun zuen, basamortuko tribuek Mesopotamia inbaditu zuten arte. Kristo aurreko 1800 urte inguruan, Hammurabi erregeak Mesopotamia osoa konkistatu eta Babiloniar inperio boteretsua sortu zuen. Errege horrek betiereko hiriburu ospetsu bihurtu zuen Babilonia, harresi, tenplu eta kanalizazio bikainez hornituz. Hammurabiren kode legal famatua da ere, egun arte heldu zaigun legegintza lan zaharrena. Kristo aurreko 1300 urte inguruan, asiriarrek Mediterraneotik Pertsiar golkora arte hedatzen zen inperio gloriotsua sortu zuten. Inperio horren amaierak Kristo aurreko 7. mendean gertatu zen. Ekialdeko herriek, Mediarrek eta Pertsiarrek konkistatu zituztenean. Kristo aurreko 529. urtean, Persiako Ziro bigarrenak Mediarrak garaitu zituen, haien lurraldeak bereganatuz eta Mesopotamiako herriak berriro ere bateratuz. Haren ondorengoek inguruko lurralde guztiak konkistatu zituzten. Dario lehenengoak Egeo itsasotik eta Indo ibaira arte hedatu zuen Pertsiar eragina. Kristo aurreko 5. mendean zehar ordea, Pertsiar inperioa ahulduz joan zen. Azkenik, Kristo aurreko 330. urtean, Macedoniako Alexandro Handiak Pertsiar inperioko lurraldeak konkistatu zituen.
Beno lagunok, hau izan da dena. Espero dut disfrutatu izan. Antxinaroari buruz gehiago jakin nahi baduzue, bideo gehiago dituzue kanalean. Zaindu, zoriontsuak izan, eta ondo maitatu.